Arratsaldeon denoi, eta ongi etorri. Egia esan gaurko ekitaldiak ez zuen beste iberetik izkolako sakrisutek eragindako usadura batean denak ataskatuta egotien. Oain ditek jendia bidea momen da, jake osatuko da aretoa, zorrezki. Bueno, eskerrik asko, egia esan azken hilabete hauetan guzti honetan oso zita bereziak eukitu areto honetan eta ederra da guretzat gaurko zita hau ere. Ze esango izuet, ez dakizuenik. Egia esan, euskal komikigintzan 40 urte indituen beste pertsonairik ez dago, eta gehiago esangoet bizi-bizirik da honik ez dago. Ze karo, sortzia gauza bada, baino irautia eta bizirik irautia ba beste bat, ez? Bueno, gure gaurko helburua hain zuzen ere, bueno, Zakilixuti eta Antxoni berari opari hau, ospakizun hau eskaintzea da, zuekin batea hau sortzea. Horretarako hainbat lagun gonbidatu ditugu, hitza eta marrazkia eskainiko ditugu gaurko saioan, ezintzun bestela izan. Eta bueno, hortako aipatueten bezala, hainbat lagun izango ditugu gurekin. Lehenik eta behin Angel Ertxundi eta Eider Eibar arituko dira hitzez eta marrazkiz, beraienetik ematen. Ondoren Zazpiak Batman kolektiboko Kike Amunarriz eta Asisko Urmeneta. Idoia Torregarai eta Matxin igoko dira ondoren. Eta, bueno, gerokoak horrutzikoet. Beraz, Angel, nahizunean. Eta Aider. Lagunok, 40 urte eta gero hau, kexatzen zen Zakilixut, orain 40 urte. Paperetan lehendabizikoz ikusi genuenean. Ordutik ona zer aldatu den? Zakilixutek 40 urte bete dituenen ere, kexu bera ateratzen zaiola, egunkaria zabaltzen duen aldiro. 40 urte eta berriro hau. Parentesi labur batzuk enduta, 40 urtez eduki dugu Zakilixut gurekin. Eta haren 40. Urtean, efemeridideak bildu gaitu gaur hemen ozenki esateko gogoarekin. Zakilixut, 40 urtetak gero jendeak maite hau. Enkargu bat. Laudatzio bat egin behar omen diot Olariagari, Zakilixuten aitari. Hala zioen orain aste batzuk egin zidaten enkarguak. Zintzo-zintzo bete nahi nuke agindutakoa. Baina ez noski latinez. Gainera, unibertsitatez usain sekulakoa duen latinezko hitz horrekin, laudatzio. Ulertu behar dut, Olariaga alabatu behar dudala. Lore batzuk bota behar dizkidala gaur, mutila deseroso jartzeraino. Ni ere, lotxatian ez ordea. Eta niri ere deserosoak egiten zaizkit lagunen arteko lausengu eta intzentsuak. Horregatik, perspektiba hori aldatu eta bere ondoan asko ikasi duen ikasle baten aitorpena egin nizueke gaurkoan. Olariagak irakatsi didan askotik ikasi dudan apurra agertzen saiatuko naiz. Lehenik eta behin, jakiminaren, kuriositatearen, begirada kritikoaren eta sekula ez etxitzeko irakaspenaren eredu izan da eta da niretzat Olariaga. Errealitatearen alde junetan, ertz bihurrietan, arrakaldetan, fokua jartzen saiatzea da besteak beste ikasi diodana. Bere jarrera da. Lan egiteko sistema du. Natural-natural ateratzen zaio, beti atezuan egotea. Eta burua, beti borborka dauka. Pentsatzen dut, lotan ere, alaxe izango duela.
Dakiguna eta menderatzen duguna baino askoz ere eremu zabalagoa da, ez dakigunarena, menderatzen ez dugunarena. Eremu horietan menturatzeko ordea gaztea izan behar. Urteek ez dute barkatzen egia. Baina gaztetasun iraunkorrena ez du ematen adinak, adimenak baizik. Eta Olariagak gazte segitzen du adimenez, ez bizi-bizebak bakarriken, lehen zuk esan dezun bezala. Jakiminez alegia, gauzak hobeto ulertzeko gogoz. Eta laudatzio latinezkoa eskatu zidatenetik, ezin dut burutik kendu gaztetasuna aldarri duen latinezko himno bat. Deno jakingo bagenu kantatu beharko genukeena. Gaude amuz hijitur, dun juen ez umuz, goza dezagun gazteak garen bitartean. Kantuak gaztetasuna eta posa uztartzen ditu. Bizitzaren gozamena dago beti jakinminaren atzean. Artearen gozamena da Olariagak transmititu duidana bere lan egiteko moduarekin, bere kuriositate ase ezinarekin. Olariagak behin kazetari bati esana. Ez diot zentzuri bikusten ibilbidez mintzatzeari. Ez bada akatsak zuzendu eta norabide berriei buruzko pistak hartzeko. Hau aspaldi esan zuen eta berdin egiten segitzen du. Hori ez bada gazetasuna, ni ez naiz erremerrea. Beste batean esaten zuen, binetak borobila behar du. Ez ezer falta, ez ezer sobera. Ez ezer falta, ez ezer sobera. Gutxirekin asko esatea da, artearen aukera emankorrena. Pobrea zena, aberastea, formaz eta edukiz. Demagun, orain gutxi, Kataluniako plebiszituaren inguruan Olariagak argitaratu zuen bineta bat. Memoria idatzi ditut zerak oraingo kontrobek gogoratzen dudanetik. Marrazkiaren erdian hautestontzi handi bat. Irudi geometriko komplikatu batekin. Egoera bezalakoa. Eta aldeetako batean estela da zeramana. Lehen kolpe bisualetik dakigu zertaz ari zaigun. Baina zer gehiago? Tiraren azpitik, hau da, historiaren katakunbetatik, beso bat ikusten dugu luza-luza eginda eskuan igitai bat duela. Igitaiaren puntan, bozaren txartel bat, hautestontziaren barruan sartzeko irrikaz. Igitaiak, El Segadors himnoa, dakarkigu gogora. Katalunia triunfant. Eta tiraren albo batean, letra txiki zemanda, katalanen ereserki ofizialeko bertso labur bat. Bon kolp de fals. Igitei kolpe ona. Ederra bai, igitei kolpea. Borobila, Olariagaren errematea. Hemen daukazue memoriz gogoratzen nuena eta idatzita daukat, zakilixut ez da ageri tiran. Baina bai, memoria fallo egiten ziren. Baina da hala, kantari imaginatzen dugu, Katalunia triunfant eginez. Hain elementu gutxirekin gehiago esatea nekez. Binetak, borobila behar du, ez ezer falta, ez ezer sobera. Berriro ere, semiotikako klase borobil bat oparitizugun Olariagak. Biribiltasunaren filosofiarekin jarraituz, egunen batean, tiren espazio erretangularra baztertu, eta bineten formatua ere biribila,
fortunaren gurpilak bezalakoa egiten astea falta zaio Olariagari. Martxel Otamendik hobedu hori kontuan hartzea, azkeneko orrialdea birrantolatzen hasteko. Abisatuta dago. Perfekzioaren. Perfekzioa ez da existitzen. Olariagak eskarmentuz daki. Baina gauzak ahalik ondoen egiten segitzen du tema eta tema. Egiteko horretan, Olariagarentzat ez dago asunto txikirik. Arreta bere eskintzen die lan guztiei. Apalenei bezala importanteenei ere. Izan etiketa txiki bat, izan bineta bat, izan pentsalitekeen libururik sofistikretuena, Olariagak interes eta intentsitate berarekin tratatzen ditu lan guztiok. Ez dago pasadizoko lanik. Ezin badu egin, ezetz esango dizu. Baina konprometitzen bada, azken muturreraino eramango du asuntua. Perfezioaren bila saiatuko da. Klasikoek, zirkuluaren kuadratura deitzen zutena, bilatu nahiko du lan berri bakoitzean. Agian, entzuleari oso urrutikoa eta esageratua eta obsesiboa egingo zaio zirkuluaren kuadratura bilatzen aritzen dela esatea. Baina, hurbildezagun Olariagaren irrika perfekzionista hori, zakilixuten mundura. Eta jar dezagun, zakilixut mainukortarekin batera. Perfekzioaren miraria amesten. Niri asko gustatzen zaizkit, Kubako brasileinak. Kubako brasileinak. Horra desioa, perfekzioaren ezinezko ametsa. Desioa beti da lortu nahi den zerbaiten bezpera. Eta alaxe bizi da beti zakilixut bezperan. Beti bezperan. Biharamuna datorren arte, perfekzioaren ezina. Olariagak deno bezala ikusten du gutxi asko mundua. Askotan ez daki zer esan ere ikusi edo entzun berri duenaren aurrean. Bere ez baita moralista bat, ez da politikaria, ez da soziologoa, ez da tertuliano bat. Ez daki zer pentsatzen duen, baina pentsatzen jartzen da. Aterako da zerbait. Eta entzundakoa edo ikusitakoa erlazionatzen hasten da irakurritakoarekin, irudiren edo hotzen batekin, loturak egiten ditu, klitxeak eta topikoak baztertzen saiatzen da. Badaki, zein izurrite klase kutsatzen duen onkeriak, politikoki zuzenaren pandemiak. Hala, desegokiaz iruditzen zaion guztia baztertu ondoren, gelditu zaizkion ideien eta irudien destilazio alako bat egiten du Olariagak. Eta zakilixut baitu bere sabeliztuna, haren neurriko irten bide bat biribiltzen du. Hitz egin dezala zakilixutek. Artista fin guztia bezala, Olariaga zikin brilo bada. Zikinean brilo egiten saiatzen dena, alde ilunetan argi egiten. Arteak horixe baitu helburuetako bat. Mugatua gara, deno gara akastunak, eta zikina salatzeaz gainera, zikinaren inguruko alde bizigarriak gutxi batzuk egoten baitira, seinalatzea da, beste beste, artista baten lana. Erreka zikinen iturri garbiak aurkitzea, esaten zuen letek ni baino dotoreago. Ekosistema batean, organismo biziak daude. Elkarrekin harreman etengabean, baldintza jakin batzuk dituen eremu batean. Harremanek eta baldintzek barne logika badute. Sare bat osatzerainoko lotura bat. Eta horiek ezagututa, edo horiek errespetatuz, iraupena babesten zaio ekosistemari. Olariagak, inork gutxik bezala ohitu gaitu ekosistema natural horretara. Mugikorrari segapotoa deitzen dionak,
Ibon Sarasola horroma iztegira, begira jartzen duenak. Antzuola espermatozoideen banku bat jartzeko toki ezin hobea dela dioenak. Edo toka eta noka ustartzen dituenak, guazen mank bezalako formulekin, badaki zertaz ari den. Ekosistemaren tripetatik ari zaigu. Eta ekosistematik gero eta kanporago dagoen irakurleari, zaila egiten zaio olariaga. Kriptikoa. Test polita iruditzu zai beti zakirizuten tira. Zerbait ulertzen ez badut, ekosistemako giltzagiren bat galdu edo ahaztu edo eskutatu zaidalako izan ohi da gehienetan. Ni naiz motza, ni naiz iristen ez dena. Ekosistema horren baratze zain fin saiatua da olariaga. Kaleko klimari begiratzen dio. Dabilen haizea usaintzen du. Atzabusti eta aldaketarik datorren begiratzen du. Kalea da olariagaren baratzea. Han pasatzen du eskuarea. Han eta Astigarragako arakinarekin beharriketan. Eta binetetan ikusten eta irakusten duguna, ez bazaigu arrotza egiten, ez bazaigu ez da oso ezaguna ere egiten, lasaitu egiten gara, baratza zainaren jarduna ulertu dugulako. Baina ulergaitza edo zaila egiten bazaigu, pentsatzen dugu, zer galdu ote dugun edo zer falta zaigun, tirak dioena ez ulertzeko. Giltzagiren baten faltan sentitzen gara, edo ni hala sentitzen naiz. Eta asko asarretzen hau, entzuten dudanean, batez ere gazte jendearen ahotik, batzuetan zakilixut zer da bazaila. Pentsatu beharrean, zer egin beharko nukeen zakilixuten klabeetara hurbiltzeko. Ekosistema askoz ere indartsuagoen artean prentsatuta dago euskal kulturaren ekosistema. Itotzeko zorian. Eta bere izaerak eta ezaugarriak gordeko baditu, ez dago atezuan egotea beste erremediorik. Etengabe, beti atezuan. Olariagak garbi dauka. Eta horregatik da zorrotza bere buruarekin. Eta ondorioz, bere irakurleekin. Lizardik, naturarekin sintonian definitu zituen bere begietako urte giroak. Olariagak kalearekin sintonian. Urtari urte, olariagak bere urte giro partikularretara ohitu gaitu. Santa Ageda, Inauteria, Sagardotegia, Korrika, Sanferminak, Estropadak, Ikasoletako festak, Maritxu Kajoi, Durango, Bertsolari txapelketa. Kalea da bizi-bizi. Kalea dabil pilpilean, etxetik gutxi irteten garenok ere, kaleko girora eramaten gaituzte bere binetek. Herriaren ospakizuna dira, jende anonimoaren festagiroa eta errebindikazioen espazioa. Eta hor, kaleko arnaztegian, hizkuntzaren zena manifestatzen da, bere bertute eta ezintasun guztiekin. Eta zaklixuten belarriak beti daude erne, zer entzun eta zer jasoko. Ateraldiak, txinpartak, ironia, ziria, laburrean luze diarduten solas ia monosilabikoak, itzjokoak, elipsiak, kontrakzioak, aliterazioak, polisemia, distertzioak, eta itz garo babotatzeko, metaplasmoekin lortutako itzberriak. Alegia, letra bat aldatu eta itzberri bat sortu. Egun sentitik, egur senti edo elur senti eginez. Kategoriatik kaltegoria sortuz, hitzalditik hiltzaldia. Kaligrafia hitzari ere metaplasmoa aplikatuz, kaligrafia izeneko disiplina berria deskubritu zuen olariagak kalekantoitako pintadetan. Ustekabeak. Olariagak bazterren batean esana, zure buruari ustekabeak
eman behar dizkiozu. Eta hori irakurri nionetik, beti idazten ari naizenean, ordenagailoaren pantaila aurrean jartzen naiz, eta revisatzen ditut idatzitakoak eta bar, eta egoten ez beti desiatzen, ian noiz ez da dioten, bum, gaur, ez batera gaizki ibili. Eta orduan ja, pozik gelditzen naiz. Zure buruari, ustekabeak eman behar dizkiozu. Alegia, hori da bermea, gero, agian, asmatzeko irakurlearekin ere. Gogoan izango duzue, Olariagak Euskaltzaindian egon behar lukeela zioen aldarri hura. Obe ez. Otutzen zaizkit aukera gehiago ere. Zergatik ez, kazetaritza fakultatean. 40 urte hauetan handia da Olariagaren hausnarketek, prentsamenduek, Euskal kazetaritzari egin dioten ekarria. Edo zergatik ez, arte ederrak fakultatean. Inork ez daki, Olariaga berak ere ez, zenbat teknika, zenbat estilo, zenbat austura, zenbat proposamen estetiko egin dituen bere binetetan, kartelgintzan, liburuen diseinu eta ilustrazioetan. Imaxine esan da. Haren marrazki askotako arkitektura ikusita, urbanismoak arkitektoa handi bat galdu zuen. Eta euskalgintzak artista bat irabazi. Egunero argitzen du, baina egun guztiak ez dira berdinak, ez dute argi bera, guk ere ez dugu gorputzaldi bera. Olariagak oso kontuan dauka hori, eta egunero argitzen badu ere, bere tiretako argia ez da beti bera. Ez da kolorea ere, ez da darabilen formula ere, ez da trenpua ere. Kazetaritzari erreparatzen baldin badiogu, egunero argitzen du, baina munduak ez du egunero kolore bera. Euskararen ikuspegitik begiratzen badugu ere, egia da egunero argitzen duela, baina hitzek eta esaten dugunak ez dute argitasun bera, egurra ari duenean, edo lorpen personal edo sozial baten ondoren. Azkenik, bi hitz baino ez umoreaz. Nire txistegintza komentariogintza da gehiago, esaten du Olariagak Buster Keatonen aurpegia jarrita. Zerbait entzun edo ikusi ondoren komentarioak. Apostiliak alegia frantsesez edo gaztelaniaz darabilten hitz batekin izan da. Eta hitz hori, apostila, baldin badakart ona, hitzaren esanaiagati da. Latinez, ad post illa. Gauzak esandakoa, illa, esandakoak, aurrez esandakoak, haien ondoren esandakoa da apostila bat. Irakurritakoaren edo entzundakoaren ondoren egindako komentario laburrak dira apostilak, pasadan egindako apunteak, hausnarketa apurrak. Egunak, emandakoari buruzko pentsamendu laburrak. Pentsamendutik, berriako pentsamendutik pasata. Eta ondo iruditzen bazaik Antxon, onaino esandako guztiari neu jarriko zioat apostila. 40 urte eta gero, ik eta ire zabeluzt iztunak ondo merezia duzue omenaldi hau. Eta besterik bai, ba,
Sartu eta ez pertsona ja honek, ba, beti da nik zeinten. Uruzura. Zurea da, ja, galera hori. Hori topa egiten, ospatzeko, topa simboloa, ardabakin, eta bi pertsonaia ba, beti oso rollo hona eman dozkielako zure pertsonaien arteko harremana. Osa, nik uste dut emakumean irudia beti oso erakarrari indazte, eta oso respetu handiakin, eta oso pertsonaia indartsuak iruditu jataz beti zakilizuten konpainian egon diren emakumeak. Eta oso inspiragarriak, eta nire lagun askoren antzan, pitzon da. Osa, berez, bat zionate da. Osa, beti dari. Eta beste oso bat esan da nire, esan dozuena, unibertsitateko irakuskuntza torren inguruan, nire gogoratzen dut, ilustrazio nintzen hasi nintzenan Mitxel Murua egoten zela askotan zirikatzen. Eta Mitxelek zauztan behin, Antxonen ikasgaietako bat, bueno, berak estima edo asko dekontzu zeuri, eta esan zen, Antxonek zure marrazkiak ikusiko balitu, esango luke, zure marrazkiai begiak falta zizkie. Eta egun horretatik aurrera marrazkiak begiekin egiten hasi nintzen gaur arte. Eskerrik asko. Bueno, ba, arratzaldeon, eta, bueno, boretzako egia esan, gaurkoa egun handia da, Zazpia Batman kolektiboaren izenean, gure kolektiboko kide den, Musde Tonino Lariaga, Dotore Horroriz Gauza, marrazkilari Txit Gorenaren, Zakirixut personaiak, pues, berrogei urte bete dituelako, eta hori, bueno, gauza handia da. Baina ez gatoz bakarrik festara, guk errebindikazio bat ere badakarkigu, ez gaude ados, Angel Lertxundirekin, eta... Ez tantxonekin ere, hori, ba, pentsatzen dugu, Euskal Herrian hainbeste urgazle bali madu, ba, Euskal Tzain sagardo gazle bat beharko ditzatekela, ez? Eta, bueno, espero dugu hori laizte. Ikusteaz ez da ulertzekoa, berrogei urtetan egindako ekarpenaren ondoren, ez da ur gazle ere, ez izatea, ez? Ze horretarako arrazoi asko dago. Orduan, pentsatu genuen, arrazoi horiek ikerketa baten bidez plazaratzea. Orduan, asesko eta biok, bildu ginean, eta pentsatu genuen, bueno, ikerketa... Berak bereziki, Eta hori pentsatu genuen bio, baina gero hau beste okerketa batuetan sartu zen, bakarrik utzi ninun, eta, bueno, akerketaren bat ere izan dugu elkarren artean, baina, bueno, konpondu gera, eta heldu diogu, eta orduan, aurkeztuko dizuegu, pixkat, ikerketa honen, bueno, labur pentso bat, emango dizuegu, ikerketa, hain zuzen ere, hauxe izango da, Zakilixu tumore grafikoko personaiaren berrogei urtean, 1977-2017, ekarpen filologiko-linguistikoaren azterketa semiologiko pragmatikoa. Neopsikoanalisiaren eta postmarxismoaren oinarri ideologiko-metodologikoen arabera eta euskal gizarte, jendarte, tribu eta komunitatearen autoperzeptzio eta alduntze kolektiboan izan duen eraginaren interpretaziorako marko teorikoaren ikerketa albidetuko duen prozesu parte hartzaile baten planteamendu kuantitatibo-kualitatiboaren deskribapen analitikoa, proposamena eta etorkizunerako lan hildoa. Lehen zatia dau, pixaz, saiatu gara laburtzen gero izango den guztia, ez? Orduan, aukeratu ditugunak izan dira ba, bere disiplina nagusienak, edo ez, ikusi dugu, hainbat disiplina landu dituela, eta horietako batzuk ekarri nahi izan ditugu, ba, zuei erakusteko. Lehenengo esango genuke, Angelen bidetik, piztegi gintza izan dela batez ere, Zakilixuten ekarpenetako batez. Hau da, piztegi gintza, izegia piztu indu. Antxonek, goldatu indu, moldatu indu, kombinak eta xelebreak egin dizkigu. Ta aspaldiko kontua dago. Guatzen bali matzeat, ja, aziera hartan, ja, txo, gehi. Zago gaina irakurtzen zen tono horrekin. Eta ero tomatxa, zelotea da, tomatxa da, eta, bueno, horrek beste ibilbide bat ere intzuen. Eta hitz horiek, ba, egin dute bere bidea, eta zabaldu dira, baina ez zoi bakarriz, ero, Antxonek kontzeptu oso erakargarriak sortu dizkigu, Zakilixuten bidez. Esate baterako, zer da euskara teka bat? Bai, hoi da.
Ba, euskarateka da, euskarari ostiko ederrak ematen dizion komunikabideetako idazle kazetari esataria. Edarra definizioa. Hola. Harrikirria, ba, harrikirria zer da? Ba, txistea kontatu eta kontatu, barrez lertzen da personak egiten duena. Bere buruari txistea kontatu eta gaina barrezik. Edo badaukagu ere, eta ez dago esplikatu beharrik, zer den olentzeuro bat. Eta gero bada, soziologian kontzeptu bat oso garrantzitsua izan daitekena, eta da, soziologo batek zer egiten du? Ba, bere buruaz batez beste egiten du. Iztegia piztu egin digu, zakilixute, baino ez hori bakarri gero, bestelako jolasak egin dizkigu, eta izenen atzean dagoen izan horretan ere arakatu du, eta hor joko nomastikaren alorra ere asko landu du. Kalian dabilela gauza asko ikusten ditu, zakilixutek. Zate baterako, sagardotegiak. Sagardotegi baten izenik egokiena, ito arte. No, ito arte sagardotegia ezin da sartu. Ze normalki ez zea, teatzen. Sagardotegien izen asko daude, beste batzuk ere badia, gogoan garri aiten zeitere, txotxona sagardotegia, ikerarri. Eta bar egarri horretatik, no, laterako ginateke. Bar egarri, egarri, ala, bueno, nork daki. Zigor barrena, dentista, ez? Oso ondo gainera adierazita dago zer den guk sentitzen duguna dentistaren gara joaterakoan. Kolusa handia zenak esaten zuen, ez? Zergatik galdetzen dugu beti persona nola egin litekeen polizia eta ez dentista, ez? Badaula gortik, zer zer. Nerea beteta, ginekologua, bueno, ba, predestinatuta zegoen, hori ere garbi dago. Usoa ez eiza, armagina, hor bada kontraste bat, duen zango genuke, ez daki oso ondo, eta gero, egidazu parra, eskubideologoak. Gaur egun oso modan egongo leizateke bulego hau. Eta gero, ba, mirari ilea paindegia. Barruan dagoena politikaria, hori segurtu, esaten du zakilixutek. Edo joanari etorbidea, hau oso etorbidea arriskutsua, jendea elkarren kontra talka egiten du eta bar. Beste disiplina bat deskubritu ziguna izan zen zazpikiena. Zazpikiak Antxonen asmakizun bat izan ziren, gero gainera beste programa batzuetan eta erabili genituen, eta beti xerka zebilen, beti begira ea zer ikusiko zuen euskara xelebre xamar itzulita edo idatzita. Klasikoetatik hasita, Artxanda, Erakarpen parkea. Hori ikusita, Antxonek bere interpretazio egin zuen. A bildua balin bada, A bildua balin bada, barra, ze izango da, barra bildua. Interneten sartuta gauza bitxi asko, topatu izan ditu Antxonek. Bata izan zen, erektore ordetza, aurkitu zuen, eta hau, oso kargo bitxia da, unibertsitatean, benetan oso, ez dakik oso ondo zen lan egiten duen, erektore orde batek, eta ze disiplinetan, baina, behira, hor dago, hori ere, eta gero jauzi lehiaketa, ez? Konkurso sozial de salto, jauzi lehiaketa bai, gizarte politikarena, aipatu zion Antxonek. Horrelako asko bildu izan ditut, hani, erkerri nahi izan dizuet ere, bere landa lana nola egiten duen. Eta hori izan zen behin esan zion, bera, hau ikusiet, baina ez neukan argazki makinarik eta ezin izan diot argazki atera, baina marrazki egin dut. Eta hori zen, Gipuzkoako kanposantu batean pintada hau zehon. Alde mendik. Etzen Halloween gaua. Taldamenean gainera ikusiko zuen, egora hasi, garai bateko, hasi alderdiaren omen ez egin dako pintada, segurako aldapa zegoen,
Kanposantuaren aldamenean, eta kurioso izan da, ze aldaporretan, puntu desberdinetan azaltzen joan ziren pintada diferenteak. Zezan, aldaparen hasieran gora hasi zegoen, gero azaldu zen gora jarrai, eta gero gorago gora segi. Horre, base honen, horrelako kontuak Antxonek askotan aipatu izkigu, ez? Beste disiplina izan da, biraotomia. Guatze izate, Suarezek nola esan zuen, komo van a dar clases en la universidad de física, holako zeo zer, eta gero Jose Ratxeberria, eta pikatu zen, eta pues, fizika, nuklearra, eta iztekiteak, eta historik. Antxon ez zanein beste pikatu horrekin, pikatu zen beste atekin, Camilo Jose Zelarekin. Zarek esan nomen zuen, esa pobre lengua que no tiene ni palabrotas. Potrosi melurdealena hastak irten galanta, fan del fin la putruska. Azpizapo bargazta usiak apiko luze. Goiarro seapotua. Kartolo. Potrosi mel. Beti, izan dut zalantza bat. Ea biraua zen, ala autobiografia bat zen, baina... gero badakit zakilixut gezurtia dela eta hau jarri ziun, baina... Eta badakit zua SMS-ez norbeti potrosimel deitu nahi bali madio zua, asterisko barra asterisko. Zakur mutu, apatz gozekil uzkilarri galde mozeltze padera dilinga merkea kerrakal. Lerdeko koloa. Bai, i apote babalasto ugerdo kartoloa. Zitz, importante izan den gure historian kartola, ez da zizko. Eitzaldietan, birauak esplikatzen zituen, Antxonek, eta guote ginean zaik. Ea nori esaten dion gaur kartola. Hirugarren filako, eta zan, asmatu du, ez du asmatu. Kartolo! Oso ez gorra da, probatu. Aztain zoria, nola. Semáforo gorri, ja, no. Kartolo! Eta gero, beste batzuk oso politiak, lepagazta. Lepagazta bat, eta gero, eklipse mari bat. Deno ikertatu zaigu, parranda batean, eklipse mari bat. Zartu da la tartean. Ez aldu aldein jo. Bueno, birotomiatik aparte, asizko, ibauan organia histori bat kontatzekoa. Irentomiaren gainean? Kontrolaren eta. Abai, abino nik uste aurreko kapituloan zen, lasa, ezke, berat prestatu eta nik ez. Bai, kontua da, gure hitzaldietara abiatzen ginela zazpiak Batman, horre ikusten dut hor zaleren bat, oi, no, kamisetarekin. Opa, patxi. Eta aitortu beharra dut zelula bat ginen, bueno, hiru izaki unizelular, baina gero hitzaldietara joan, batzutan hiruon artean ematen genuen, beste batzutan biren artean, tarteka ere igual bakarka, horren materiala bagenuen. Zen bat iraungo dut, ez hau, irurak bali magea, ordu tardi, bi bali magea, bi ordu, bakarra bali magea, ez da bukatzen. Horda, bakotxan disziplinak, elkarrekin abitzen ginelarik, bakotxak kontatzen zituen bereak, baina batzutan bestela, bueno, biok abitzen maginen, horren Antxonenak ere kontatzen genituen. Horren, behin suertatu zaidan, Oztibarretik, Iruñerrirako bidean, Ibainetan gora, Guardia Zibil antiterroristen kontrola. Hor gelditu, eta esplikatu nien, bueno, seguraski ez du deustarako balio, baina presakan abil. Ez zuen deustarako balio izan, por supuesto. Eta hor da, nahi, betikoa, irekia, batera ura, ezagizera, eta honako batean agenda. Agenda hartu, eta nire mendeku txikia izan zen entzutea, nolari zen diktatzen txakurroietako bat zeretik, Balda Apalategi, ebanista. Elizabete Aldanondo,
zerora. Serio, serio, ari zen, Olariagaren zera guztia Espainiako Audientzia Nazionaleko datu basera pasatzen. Egurtegi egurrola, segurata. Bueno, perfectamente. Horan honez gero, badukor zerbait, nonbait. Kilosofia, zenbat kilosofia. Baina pixuzko filosofia gainera, landu digu. Zakilixutek. Flanderriako eta Euskal Herriko itzuli, noizko itzuli, beharrekoa itzuli. Justiziak esku batean ez bat eta bestean balantza, alegia, ez dituela eskuak libre. Okupazioaren aurretik, preokupazioa. Karitatearen aurretik, prekaritatea. Baita ondoren ere. Torturaren plasmazio gogorra. Paso, paso, guazen, bosten bido. Komunikazio, etorkizuneko komunikazioaren, bueno, hipotesi bat, hipotesi landu bat. Eta gero, hemen daude, ba, Antxonen kuadrillako batzuk. Ikusten dezue, bera estela jokoan ari musen. Ze naskatu intzitun. Ze paso esate zuten guztietan honek eduki erantzuten zuen. Paso, euki, ez hola ez. Ezaera zuhurrak, ezaera zaharrak zuhur bihurtu ditu askotan Antxonek. Galtza kendu eta txapela jantzi. Txapela lasira. Sustrai faltan gure burua apaindu, Gabonetako kontua. Epitafiorik onena, ibizi aizi. Jose Mose, janda goze, ni edan da ere garri, Jose barre garri. Krisiaren inguruko bi bineta ere, eta bigarrena, mortala. Eskalearentzat jai hotza. Politologia, politika ere presente dago, bineta askotan eta askotan aspalditik. Delako konstituzio hori erotiko konfesionala duk, indisolubilitatearen aldekoa. 1978an, esan zuen hori Olariak eta halaxe jarraitzen du zoritxarrez. Amnesti, eta amnesia zer, 81eko bineta. Zein da aspaldidanik diseinatutako antiakordio berria? Liskarra garrasi. Bakoitzak bere eskaintza, Ibarretxek plana eta Aznarrek zaplana. Aske country ala baske country. Eta gero, Asisko, hau txistu eta txistu. Hai? Abai. Bai, hau ez da inaspaldiko, ba, Olariagaren egiazki maizutasuna, ez, gauzen kontatzeko. Lehen handu kontatu baitu, Angele kontatu baitu, bueno, batzutan, bo, irakurlearen gandik ere, Antxonek eskatu egiten duela. Ongi. Nik hau irakurren olari, txistu eta txistu, inguru hauetara arrimatzen denean entzuten dik ba ugaritan. Aurrezkoa aitzaki hautsa duk, ta inor konturatu ez. Bale, ongi, uau, Antxon, ederra. Gero, handik, eta izan minuturen buruan, ohartu edo entzun, Espainiako erregea heldu zela Euskal Herrira, ez dakize taller edo ze kristoren inauguratzera. Horrere, txistu eta txistu, ingura hauetara rimatzen denean, entzuten dik ba, ugaritan, aurrezkoa aitzakia. Erne dut, Antxonek zeurazki badu, badu finezia hori, garai batean behar bada, orain ere ez, etzirela denak behar bada erraten al, eta oran nola kontatu gauza bat fineziaz, sakontasun karga ikaragarrizko bat boteaz, baina ez behar bada oso manera esplizituan errana. Gu beste belaundi batekoa gara,
Eta mintzatzen bada sexuaz, ba, ematen dugu sekulako hankarte amarraztua eta historio. Bueno, ba, beste zerbait da. Bueno, Antxoni nik beti miretsi izan diot hau. Eta hau ez da hain aspaldikoa, dola bi urtekoa, eta etxan diat frigoan, maizulan bat. Uste lidoak. Uste duzu gauza bat dela, baina beste bada. Antxonen kontzeptua da, uste lidoak. Uste lido batzuk. Asko edatea komeni zaik. Hoxe, esan omen zion medikuak eta lagunak, ez, ur, ez. Ur asko edatean komeni zaik. Kanten bilduma, baina ozertaz egea, filosofiaz ala musikaz. Idazle salduena. Oh. Agian ez deu fiatu behar. Eragiok mutil aurreko dan boliniari, benetan ba aldakigu zer ari garen kantatzen gabonetan, zer ote da txipli txaplapun. Adierazpen eskatasuna ondo. Baina eskastasun adierazpena, zer esan nahi zuen hor. Eta gero bada, hementxe ditugun, botere krata pozoitzuei, zer nolako izenak, jarri behar genizkieken, ba, proposamen polit bat, zate baterako, hemen daukagu, amanita konstituzionaliz, boletos judizializ, diruzurriz muskaria, edo inkulatos faloidez. Asko landu duen beste disiplina bat izan da etimologia. Zin egotzia. Edo ezin. Ederra panorama. Euskaldunok lortzeari eta iristeari erdi etxi esaten diogunean. Txortalua belarra da, baina, bueno, en fin, gauza gehiago ere izan litezke. Fin antza, finantza, fin antza izateare, bada gauza. Ozio linguistika, hau Asiskoren aportazio bat izan zen. Ai, txin, hemen finantzarena, bauanik hemen historiotxo bat, kontatzeko Aibarko. Habe, anekdota bat, Antxon oso ona da bere eguneroko lanean, segurazki bakarkak hortan, baina jende aurrean monstruago bilakatzen da. Komunikazioa batzutan eskatzen baldin badigu irakurle gisa batzutan lan egin dezagun, jende aurrekoan, ez, jende aurrekoan zuzenekoa du improvisazioz betea ikaragarria. Eta horren bat errateko, guretako ja beti memoria kolektiboan, nun? Eibarren. Eibarren, armeria eskolan, eta hitzaldia ematen ari, Antxon, pues, bueno, hau, gizauntako esplikazio batean, gaina gare hartan ikuste bata txuriz ematen genuela gure zera. Eta momentu batean norbait sartu da, andra bat, eta izen bat urtekoa, hola despistatua, gela hortan, eta Antxon ari zela horre esplikatzen, eta bai, bai, eseri, eseri hemen gurekin, maian, hemen maia balitu ezala, eta, ja, bineo, barkatu, bineo, hau da pedagogia diferentzialeko bilera? Bai, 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 bai. Hola, pixkat, behiratu, hola, behirada bota, despistatua, ez sobera fidatu, bako, ikusi, Antxon bat, bat atxuriz, autoridadea handiz, bai ez, jartzeko, eta eseri egintzen gurekin, eta guntzen itzaldi guztian, holako, majaderia, despropositoak, historio eta hola, bukatu zen arte. Gero oso lagunak egin ginen. Hori da, Antxon zuzenekoan ere bai, hori ere ezautu behar da, eta placer bat izan da. Ozio, linguistik ere asko landu du, zakili xutek eta, bueno, euskararen eta euskal ekitaldien presentzia betidanik bada. Ozio, haukau, lehenengo kilometroak, prentsa euskeraz, gari bateko kampaina, nola esan duk, Euskara Inhibition Center, beharra. Nafarroko gobernuan, Sanz hizkuntza gutxituen aldeko omen zan, hizkuntza gutxituak egon zitezen nahi zuelako. Egunkariaren hauziaz formula bat ere egin zuen, eta igandean ere Nafarroa Inaziburuzko bineta ikusi genion.
ludopata sekulakoa da, Anjon. Eta ludopatia zere asko. Marrazki asko eskaini dizkigu, eroglifikoak eskaini dizkigu, bian nahi pelikula ikusten ari gara. Bian nahi pelikula. Atzo gaur izan bali, zer izango litzateke gaur? Ba, soluzioa bihar, bai noski. Tarot bertsoak ere osatu izan ditu, eta azken bola honetan ez jakobinismoan, baizik eta jakobismoan ere, ikusi dugu. Merkel, herregina. Oso Merkel zalea da. Oartzen bali mazatzen Merkel askotan azaltzen da bere binetetan. Eta filosofia klasikoaren zalea ere bada. Eta filosofo klasikoen artean asko miresten du Aziz Koktelez. Kategori goria ere jarraitu du hasiera-hasieratik, eta begira. Abesti katalanak Alzheimer gaitzaren aurka. Bai, adibidez, Lestaka ahanztezina duk. Batez ere gaur egun, 2005-eko bineta da hori. 12 urte pasa dira. Ez da fotut, 11 urte pasa dira. Eskubidea, hemengo gizakatea zeindako marrazkia hori da, eta independentzia, ara ta ona, eta berriki ikusi dizkiogun bi binetak. Urriak bat, Katalunian, eta gurean, urrialdia. Eta lehen, Angelek aipatutako bineta. Eta gero bukatzeko, ba, beste disziplina bat, zakilixutek landu duena, automozioa izan da. Amagoiari esan zion erreportajean bineta hau gezurra zala, baina ez da gezurra, egia da. Itxikito, ederki asko biziaiz i nire kontura, ba egia. Eta gaur zer esango diogu, ba zorionak Zakilixut eta Anjon Sagardo Gazle. Nik nire porrot baten interpretazioa nahi nuen Zakilixut bat egin, baina ena izan trebea. Eta horren atorea zai gehiago, ez dakit nola izan zen ere garai batean altzikiko musikari batek aterazuela Antxonek emandako tira batetik, tumatxa, irakurri omen zuen, gustatu omen zitzaion ikaragarri. Tumatxaren, bueno, beti bezala, iduri oso simplea dela, iduri oso nornaik asmatzen altzuela, baina Antxonek behar izan zuen asmatu. Eta orduan, kantariarek, nola dugu izena? Kantari bat, Xuberotarrak, egin zuen gero diska bat, tumatxa eta hola. Orduan, gehiago ematen du, bueno, nik uste Niko Etxart gehiago ematen duela Zakilixut baino. Orduan, bueno, barkatu, asmo narekin egina dut, ba, gero arte. Bai, entzuten da, ezta? Eta ikusi ere bai. Bai, bueno, netzako ere erosoagoa da hemen, baina hilo erbalimet, hiloko naiz baitare. Bueno, lehenik eta behin eskerrak ematea, hemen egoteako gonbita luzatzeagatikan, eta modu berezian, eskertzen dut Ainara modu berezian, mila esker, eskaletan Angel, Kike eta Ziskon atzetik jartzeatikan. Ez da kalbateko presilloikan, oain, hola oso lasai abiatzen dut kontu hau. Nik esan berdetena da, ez daki Antxonek, eta hauxe da, Antxon, zu, Zakilixut, eta ni, arima bikia gehala, edo irukiak, ez dakit, hortxe. Lehenik eta behin, eta esplikatuko izuet, zeatikan gehan, arima bikiak edo irukiak. Lehenik eta behin, bilok usurbildarra geha. Bea da, batxilaronekua, eta ni gaztainakoa. Eta hori da ni hemen egotearen arrazoietako bat. Bueno, hori eta Jakob Errekondok seguru ezezko esan dula, horzkortuko esan da, etzune. Lehenengoa, usurbildarra izateak arrastu eusten dizu. Zeatik
Eta esan dezakegu, zakilixut, euskaldun unibertsela izan da ere, bilotza usurbildarra badula. Gure herri bado kanta bat alaxi esaten duna, usurbildarra daukate, sagardo, alkate, eta noski, usurbildarro gurtu egiten dugu sagarra, eta gurtu egiten dugu sagardoa. Horregatikan usurbilen ez daude sagardotegiak, sagradotegiak daude. Orduan, horrek ja markatzen dugu, horrek adierazten digu, zakilitzu zehatikan beti txotx garaian eoten da, itxo arte, sagardotegi hortan, eta ez da ateratzen. Eta bereziki, gainera, bueno, bere alterrego edo sabeliztuna izan daiteke zakilitzut, baina esango nuke, sagardotegi horretako nagusia ere, zure alterreroa dala. Hori izango nuke, eta bide batez, norbaite balima dauka telefonua, nahi emateko ze kintoa farilla dakau laster, eta estimatuko genuke. Hori da, lehenen bizikoa. Baina ez da hor bukatzen gure arima bikitasun hau edo. Bigarren adarra edo, bigarren hangi izango litzake, zientziarekin daukagun lotura. Biloi, zientzia gustatzen zaigu, interesatzen zaigu, jakintza ere erakartzen gaitu, orokorrean, eta modu berezian lotzen gaitu baitare UEUk, Udako Euskal Unibertsitateak. Beza beste, bueno, nik bertan lan egiten detelako, eta bera, eta zakilixut ere, behin baino gehiotan udako ikastaroetan egon direlako eta egoten direlako. Batez ere, esan behar da, larraunako garaian, eta batez ere, zakilixut kasualidadia den edo ez, baina beti seksologiako ikastaroetara hurbiltzean praktikan bat edo ia harrapatzen zuen. Ez dakit nahizun izan baita ere, erekto erdea, ez da horrelako bat edo, baina, bueno, ana agertzen zen. Zuk esan dakoa da, Antion, zientzia nire hirugarren hanka da, holaxe esan da, eta nire naiz izango hori ukatuko dunikan. Baina zakilixuten hirugarrengo hanka zientzia danik ez nuke esango, beste badal esango nuke. Zan ere, zakilixut bada zientzia zalea, baina esango nuke gehiago gustatzen zaiola zientzia frikzioa. Eta hain zuzen ere, lau hamarka dauetan, esan duten bezala, bere hizkuntza propioa sortu du. Ez da, bere, hori, hiztegi gintza piztu indu, piztegi gintza egindu, eta bereziki esango nuke ez ja areago jungo nitzakekike, ez ja bakarri pipe piztegi gintza. Nik usan, hizkuntza oso bat sortu dula. Eta zein da hizkuntza hori? Seksualkia. Hori modu berezian landu du. Potroximel, alufirin, argaldua, alutriste kapitaina, bueno, zenbat adibide dagoeneko atera dianak. Eta horre ere bat egiten dugu. Euskerarekin jolasteko grina, piztutzea, moldatzea, umorea egitea, baneretzako inspirazio iturri ikaragarria izan da. Antion, eta noski, hemen, horrelako iztegi eta erraldoia izan daren nik bi hitz baina ikoniski jokela oparitu. Alde bakoitzari bat, nire arima bikiari bat, Antionena, nola definituko genuke marrazkilari guaia. Antion, molariaga. Izango litzateke alde batetik, deiko txarra da, baina hori. Eta bigarna, zein izango litzateke zakilixuten filme gustokoena. Zakilbil izango litzateke, noski baietz. Bueno, beste atal batea junda, komunian daukagun, zakilixutak eta bilo komunian daukagun beste gai bat edo beste kontu bat adinarena da. Hemen leno euskaltzaindia aipatu da, ez da? Norbaiten mesedez badaka esatia komunean aldatzeko aman komunagatik berriro, mesedez. Norbaite badaka zu sagarduzgarzlea edo izango balin batzen mesedez esan, zei, belarrin ze gaizki jotzen don. Bueno, dena delako hoxe, adina zainitzen. Zakilixutek 40 urte betetzen ditu, eta nik 43 ditut. Egila da, zakilixut ja pixka bat azita, jaiozala. Baina egila da, ze gertatzen da. Adina honetan, 40ko hamarkadan gaude bizitza estandar baten erdibidean edo. Esango nuke, torre pentsatu arazi itetigu. Orduan, batzuk, esaten dezu, karo, hilez urile azte zaizu bizta pixka bat, ja, makaltzen, eta gaina handik eta mendik azte zaizkizu itzeiten, ja, haizu senyora gora eta senyora bera. Horrek, inflexio puntu ikeragarria sortzen du, barrenian, ikeragarria. Tordun batzuk zeiteue, batzuk azten dia, hartu eta korrik eiten.
hartzeu ekipo guztia, korrika, hauntza bezala, gora eta bera, eta antxe mendila zerketa, eta da. Beste batzuri ematen dira ikastekoa, ikastaro diferentia egiteko, aromaterapia, yoga, zoru pelbikoa zera indartzekoa, oi, eso modan dago baitare, orduan, hortik ematen dira. Eta beste batzuri, emateigu, hausnarketa existentzialarako. Hori da kasua sakilixutera eta neriare bai. Ikusi duzu ez zer nolako hausnarketak egiten ditun, baina ni ere enaiz atzea gelditzen. Oire esanin behar da. Dano bezala nik uste gizakia gizakia denetik egiten ditun galderoiek ainez ni oaintxe planteatzen nire bizitzan. Zta ba, zeiteten hemen, hori bai oaintxe bertan ainez galdetzen. Gero, eta gure bai. Gero ba, hoi, ez da, nundik gatoz, noagua zen, eta batez ere importantena, komuniko argile itzali aldet, hori de, etortzea eta. Orduan, ze esango izuet, beste baitare, ez nama izuet, biluztu ingo naiz, metaforikoki, eh? Aber, lasai. Zakelixut, seksia iruitze zait. Bai, nien ez izan bine aurpegi politien zalia. Enez izan zalia. Enaiz izan asiskona, gehiago kikena naiz. Horire, hola da. Orduan, nahi, persona, nore zango nuke, asialake ez diete erakartzen. Hala, nahi jende komplikatua biherdet, hola, errebueltatasko dazkana, mamikuak, hau da, nahi, persona lauak ez, aluak bai, horiek usatzen zaizkit. Orduan, ze zango izuet ba, zakilixutetat, bera da, putzuetan sakonena, esango nuke, dagoeneko gaur entzun den guztileagatikan. Eta niko hain, eskatuko banu, zuidana eskatuko banizu, eta hau gai atera da, altxatzeko eskua noizbait, zakilixuten, zinta ulertu ez du nahi, ziurrenik naho, ila danak altxako zenuk, eta alalda, danak altxako zenuk, eta adarra altxa, bai ez da, baten bat baldo, dana entenituen. Ba, hoxe, leheno esan duna, eskatzen du, beste buelta bat ematea. Eta naiz eta esenten ditu, baki guona dela, Antxon, baki guona, naiz eta esenten ditu. Eta ikusi alden gaurkua, zakilixu, eta ba, ikiarri ja izan da. Ez desu, lertu baino, bakizu zerbait sakona esan dula, horire bai. Orduan, ze esango izuet, ba, zakilixu, tumatxa dela. Tumatxa da, eta zaila dela. Deskribatzen zer suposatzen duen. Eta konparazio bateako ezakitze esango nuke. Ba, nik esango nuke zakilixut dala Martxelo Otamendi bezala. Bai, danok asko miresten duena, baina gutxik ulertzen duena. Eta honekin, esateko, ba, zorionak, Antxon, zorionak, zakilixut, eta eskerrik asko da noizuei. Bueno, ba, bitz, eskerrik asko, gonbidatzeagatik, omenaldi xumeuntara, eta netzako, bueno, ba, pozgarria izan duzan Antxon bera ezautzea, duela urte asko, bueno. Eta hemen soilik, ba, metamorfosia, ba, Belardo inbiritan dago, Belardo, zera, Mantangorriko belarmeta da, eta pixka metamorfosi bat, marraztu dut. Bueno, ba, eskerrik asko deni di, eta zorionak. Komposatu nuen kantu bat, erreski, zinez erres, zinez erres, dena, frantxez ez raiten den bezala, je tout pompe,
j'ai tout pompé sur Olaneaga. Kantu guztia etorri zait bat batian eta nola ez nik Antonen jalanik garai edetan eginen ikusten nuen zera personaia hura gaur egun zakibixut berrogei urtekin ni baino askoz politikali korrekt da. Zea, pipatzea, erretzea utzi zian zakirixutek, aldiz niko jarakitzen du pipatzen. Bardin, bi giltz emaiten teitziet eta oso kantu laburra da, gehien bat importantena da, garantzizkoena da, hori, nula eran, klitxe hori, eraman dudana plaza guzietan ene fale txutxu ai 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 du matxa eta oso egia eran arrakasta polidea ene kantu gintzan badu leku bat berezia alde batetik oso erresa izan zen konposatzeko eta bestaldetik nula eran funky, musika da funky, gaur ez dute funky emanen, zeren eta larrogeita bian sortu nuen kantua, larrogeita iruan grabatu nuen diskoan, eta geroztik ez dut sekula kantatu nik gitarra laguntzarekin. Pentsa, beti kantatu duten eta aldekidekin, mikrofona eskian, eta kantua bi giltze maiteko hitzak oso filosofia handia. Bakizi, zakin isultek zeriko filosofia ramaten du, zea, adibidez, lehen bertsoa da, ikusten baduzu, testu hori, den dena da Antxonek asmatutako, dena, ez dute lanik izan, bat ere, ene fale txuntxun ai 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 tu matxa. Eguneko egun, Antxon. Gero, jakin behar da, badira subtilitateak, ena bardurak badira, nonbait, zeneta ez duztie ahatze behar, niko etxarsi berrotara da, ipar aldekua. Ziek eskoainola eramaiten duzien bezala, nik frantxez niola edo frantxez eskoala erabiltzen dut. Horin kantua oso simplea da, mena espikatu behar da luzez, Horin da, horako gauza bat. Aker batek gogotik. Eta nik normalki kantaldietan egiten dut hola. Aker batek gogotik. Hasten delaik ametsetan. Berak ez du lotxarik altxatzen balin bazaio segidan. Argi da, hau ere eguneko egun zakilixut. Eta aldiz hor, ni aldiz gaixua, oi amets bekatia, gorde behar, ai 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 tumatxa. Ni aldiz jauna, oi amets bekatiak, gorde behar, ai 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 tumatxa, ahalketzen nintzan. Bigarren bersoan, hor, jakin behar da, frantsesezko markak, kulero markak, jakin behar dira. Horein badin, ez duzi ezagutzen, badira berriak, Baina, ene garaian, ene epokan, bazen, donk, eminence, Le slip eminence, kuleroak eminence, eta baita ere, nik erabili ditut, bi markak, le slip petit bateau. Eta hor din, bueno, hor, bigaren berxeta, hori emaiten du, hor din. Tabu soziala.
Ta buzo ziala, ene falitxuntxuna, ai, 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 tu matxa. Tabu soziala zintzilik edo gorderik. Tabu soziala zintzilik edo gordeik. Untxi eminanz, untxi txipi pe upru. Hane, peti bato da untxi txipi, eh? Hore zer zu, eh? Donc, hola giten du, gaitza bat. Tabu soziala. Zintzili gordek eminanzon txitsipi popru. Sexualitatea aker istuar. Hori, zen arruen ero egiten dut, eh? Aker istuar. Mendetan aker istuar. Hori, kantatzen dut, eh? Ja, ulertu zuzue, giltz guziek dituzue hor, eh? Ja. Chun, ay, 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 tu macha. Aker batek gotik kametxetan beak ez du ez lotxarik altxatzen balin bazai hoxe gidan ni aldiz gaixua liamez bekatiak borde behar ai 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 tu matxa ni aldi jauna liamez bekatiak Alketzen nintzen, alketzen nintzen Hene fale txuntxun, ai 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 du matxa Hene fale txuntxun, ai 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 du matxa Tabu soziala Zintzili gordeik eminanzun txitsipi peupru Beak ez du bez, seksualitateak akeriztuar. Mendetan, keliztuar. Ni aldiz gaixua, oi amez bekatiak. Borde behar, ai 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 du matxa. Ni aldiz jauna, oi amez bekatiak. Borde behar, ai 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 du matxa. Ahalketzen nintzen, ahalketzen nintzen Ene fale txuntxun, ai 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 du matxa Ene fale txuntxun, ai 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 du matxa Ene fale txuntxun, ai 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 du matxa Ene fale txuntxun, ai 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 du eta espiritu santeren izenian Du matxa Bueno, bukatzeko hemen txedezuen ere plagioa, plagioa gehiago. Ta bueno, nikin nuna izan duzan, zakilixut marraztu eta galdetu nion,
daik ze zesatek, eta pastela jarri nionean, ba, hoxe zagan esateko, xirri honak, neri, besteik ez. Eta hoxe, zori honak, Antxon. Gabon, torri zarten guztioi, eskarrik asko etortzeatik gaurko ekitaldi, omenaldi ekitaldi honetara. Antxonek baldintza bakarra jarri zigun, behak itzula asko itzengo, baina balko da esperantza, zozer esango duen edo. Eskarrik asko, Antxon, gurekin urte hauetan egoteatik, plazar bat izan da. Ez dakit nolako izan zen 1980ean zure personaia Euskaldun Egunkariaren aurreko alera ekartzeko konversazio hori, ez dakit norekin izan zenun, orduan Jose Mizumala betzen urte ibiliko, bezatzen Iñaki Uria eta hauek eretzila oso urte ibiliko. Zut, idea bikaina izan zutela haiek, zu Euskaldun Egunkarira ekarrita, eta zuk ere erantzun bikaina batzen nula esan daba, ekarriko zen nula eta jarriko zen nula martxan, ezker Euskaldun Egunkarira ondoren, berrian ibilide luzea induzu guretzat oso paroa izan dena, eta zuretzat erbai. Nera horretik itzen dutenak inditue inbarko laudatiok, nik ez ditut errepikatuko, bat kenduta, duzet. Eta ipatu dute, izun gutxi gara gure izkuntzan, ez dauzkau izkuntz bihurritzaile asko, izkuntzaren bihurketa hortatik bihurritzaile asko, eta uste dute, zukortan irakasgai politia eman duzula, oso politia. Normalean, izkuntzak bihurritzen dituzte erabiltzaile asko, milioika eta milioika erabiltzaileetatik sortzen dira gero idea genial batzuk gelditzen dienak, izkuntzaren garapen hortan, ez? Gutxi gara iztun horietatik bihurritzaile asko oso gutxi izate, eta batzutan bihurritzen saiatzen garenen, ba, euskara taldeko egizitu duzten, gehiago, bihurritzen, eta hor duan, ba, zuk baukazukuk kasetariak izako agun eskatasun bat izkuntza bihurritzeko, eta solidaritateak izatu nire erakutsan izutez. Beraz, eskarrik asko, gurekin otatik, eta zehoneenak, indako lan bikainak dik, eta induzun ekarpen, bikainatik sei ezagun elkarrekin urte asko, horrek esan nahi du gu gere bizirik eta indartxu zeitu duzula, eta zu irubentxuta etekin txuta lotxagabe eta bihurritzaile. Beraz, horrein zuritok ezen zuitzeitea. Gaizki ulertu bat, gaitz ulertu bat izan dala iruitzait, 40 urte beak bete ditu. Beak bete, nik ustu. Argi gehiatu da ila. Atzo esan nion honet etortzen itzala. Eta bueno, zerrenda egin dit. Asiai, eskerrak emanez, sin falta. Bale, mila esker etxekoei, denei. Mila esker etxe ontakuei. Martxelok esan non bezala, ba, hoxe, hasira Jose Miren bidez, kalian, ustet, takit, zuen etxaz, pini, ez dakit, non izan zan da. Ehe, txikita, etorri nena, hau, eta konforme. Eta alaxe hasi ginen. Derrependian, honek gambaran egiten du, bertan da apopilo, itxin ziguten gambara ura bortizki, eta bain beste berri batean nahi da. Berri batian. Eta oain atikoa daitzen dio. Ganbarari. Diferentzia. Alde hortatik ere, baina eskerrak eman ba, oiei, akin azteituk, a, letra, a. Bai, amonarriz.
Bai, aziz kokteles. Plazer izugarrizkoa izan da niretzat, eta de paso, behar rekonozitzen du, eragina izugarrizkoa izan dula berarengan, guk egin ditugun, ba, zazpiak Batmanen abentura horiek, hitzaldi pila bat, beak ere de paso ikasi dulako, eta jende horrean manejatzen ikasi dulako. Eskerrak, hasiera-hasieratik, Zarauzko Oriorratari. Aber, nola esan ba. Nik askotan esan izan ditut. Zakilizutok ez da atrebitzen zatea. Handu, hoi inglesez ez egin dek. Desegin. Handu. Bestaldia beretzeu. Nero ustez jaiotzatik, bea aldamenean izan dudala, nundaka gizonak maitasuaren iturria esatezun Zarauzko neska batek. Bale, iturriaz. Elkarrekin lanpilein dugu, konplize izan geha, eta beak esan zian bezala, ba, bueno, emezkilok eskerrak jende aurrian, lotzatu gabe, modu duin batian, eta bere horitasun hori gorrituzak. Bueno, fuera hori ja, bueno, aparte. Gu bilon arteko harremana, ez taipatu ere. Badela badakizue, ezin dizuet kontatu. Baina konfiantza, konfidentzia bat egin nahi dizuet. Nerezat dana laur biltzeuna. Bea dala nere fikzioterapeuta personala. Fikzioterapeuta. Eta hoa indik segitzen deus esilotan. Eskerrak etorri zeaten guztioi. Eskerrak nik hori. Nik hori nahi dut egin. Eskerrak eman. Eu mondo difficile. E vita intensa. Felicita momenti. E nostra piccola vita. Erabat, bukatu aurretik, eskerrik asko noski, parte hartu zuen, ekitaldean parte hartu zuen guztioi, batera beste eta Kikek laundu dibasko asira-asiratik, denontzako da eskerra, zorionak, gainera Lasa Etxeko arduradunari eta bere talde osoari, bai interneten bidez eta hau antolatzen ibili diren guztioi. Orain daukagu betiko zizkan-bizka, baina ez dugu oraindik bukatu erabat omenaldia. Daukagu bilunpean dago, baina goazene kanpora joan behar dugu lehendabizi parkera. Parken preparatu dugu omenaldi bat, omenaldiaren bukara Antxonentzat eta Zakilentzat, Zakilek Xutentzat, eta gero itzuliko gara berriro zizkan-bizka edo denalako horite. Zakilizut eta antxonek hartzutela zozer, ez lakaiek horiek zoritxabizil da duen. Bankua irudutzei bonetxeetako bankuak askotan azaldu izan da Zakilizut bankotan eta ondaritzetela Zakilizuteko itza bere banko portioa. Zakilizut bank
gure ainarak eta gure txortzarek, goiko plaka asiskornea da, eta eko barrazkia matxinen. Bueno, ofizialki inauguratzen dugu, pena da, ez di gortzen zaino, zaki kurba zaino, inauguratzen dugu Zakilik Shoot Bank. Gure zate, beti goratu garan dien pesatako. Pintatu hau, norbait esertzeakoen markatik.